Kaixo, eneko naiz eta Nafarroako museora ongietorria ematen dizuet. Koronavirusa dela eta ezin zarete onera torri bisitan. Beraz, bideo honen bitartez nahi dizuegu bertako artelanak erakutsi. Gaur, Isabel Bakedanoren erakusketa ikusiko dugu. Isabel hemen Nafarroan jaio zen mendabian 1929an, eta bere bizitza ardia Madril eta Iruñaren artean eman zuen. Hemen, Iruñan, arte eta lanbide eskolan egin zuen lan urte askoz, eta artista nafar askoren irakasle izan zen bertan. Isabeli oso txikitatik gustatzen zitzaion artea. Bere lanbidea margolariarena zen, beraz, egunero margotzen zuen eta marrazten zuen. Erakusketan, bere bizitza osoan zehar egin zituen lanak ikus daitezke. Ikasle bezala margatu zituen margolanak, Zaragozan arte eta lanbide eskolan, eta gero Madrilen arte ederrak ikasi zuenean, edo oso zaharra zenean egindakoak. Bere bizitzan zehar, bere margotzeko modua aldatzen joan zen. Formekin eta kolorearen indarrarekin esperimentatzean gustatzen zitzaiolako. Hainbat gai landu zituen. Erretratua, autoerretratua, paisaia, botegoia edo gai erlijiotsuak. Hau da, ikusiko dugun Isabelen lehendabiziko kuadroa. Bertan leku bat agertzen da eta pertsona bat hor kokatuta. Baina ez dago bakarrik. Beste norbaitekin dago. Zeintzuk dira horiek? Bestalde begiratu inguruan dagoen guzti hori. Zeintzuk diran objektu horiek edo pertsonaren jarrera hori buruz bera dagoela dirudiena, edo nola dagoen jantzita ere. Guzti horiek pistak dira jakiteko non dagoen. Zuek uste non dagoela. Eta kuadro hau ikusita, zer sentiarazten dizue? Poza, lasaitasuna edo tristura? Kuadroa modu errealistan margotuta dago, eta argazki baten antza izan dezake. Kolore gehienek hondarraren antza dute. Zer kolore ikusten dituzu? Isabelek ez zion izenbururik jarri kuadro honi. Bururatzen alzaizu izenbururen bat artelan honetarako? Hau bigarren kuadroa da oso gertutik begiratuta. Zer ikusten duzu? Kolore ezberdinetako pintura mantxak, pintzel arrastoak eta forma geometrikoren bat. Imagina dezakezu zer den? Orain bai, urrunetik ikusita argi dago zer den, ezta? Kuadro hau bodegoi bat da. Urte askotan bodegoi batean mahai bat agertzen zen eta horren gainean hainbat objektu o janaria. Kasu honetan, Isabelek objektu bakar bat egin du, zeina kuadro osoa betetzen du. Lanpara bat. Baina horretaz gain badakigu lanpara hori piztuta dagoela. Eta nola dakigu? Koloreak begiratuta. Ohartzen bazarete, lanpara guzia kolore hotzez dago margotuta. Hau da, urdinak eta berdeak direnak. Eta piztutak dauden bonbila horiek kolore beroz. Hau da, horiskak, laranjak, txuriak, argia edo sua gogorarazten dizkiguten koloreak direnak. Bestalde, lanpararen tartean badira mantxa txikiak urdin argiagoak direnak, diruditenak dirdir egiten dutena. Orduan horrek agian pistaren bat ematen digu jakiteko ze materialaz egina dagoen lanpara hori. Zuk zer uste? Eta inoiz ikusi alduzu halakoren bat. Hau da gaur ikusiko dugun azken artelana. Konturatzen bazara, aurreko bien oso ezberdina da. Bai, ze honetan oso kolore gutxitan margotua dago. Lehendabiziko kuadroan ere leku bat agertzen zen eta pertsona batzuk. Baina ura argazki baten itxura zuen. Hau aldiz,
bestelakoa da. Bigarren kuadroarekin konparatuta, honek mantxak baditu, baina asko zauntiagoak diren mantxak. Oso bitxia da kuadro hau. Esan dudan bezala, kuadro honetan ere leku bat agertzen da, baina kasu honetan etxe bat du irudiena. Horretaz gain, bi pertsona ere ikus ditzakegu mahai baten inguruan. Baina zerbait bitxiari da gertatzen, ze ez dakigu oso argi pertsona horiek etxearen barne kaldean dauden o kanpo kaldean. Triangelu gorriaren formak teilatua gogorarazten digu, eta kanpotik ikusten ari garela dirudi. Baina ohartzen bagara, lanpara zuri bat ikusten dugu. Non egoten dira lanparak? Etxean, ala etxetik kanpo. Orduan zer iruditzen zaizue? Bestalde, ez dago argi zer dagoen mailaren gainean. Zer da? Janaria da? Harriak dira? Eta pertsona horiei begira? Nola uste duzue sentitzen direla? Zer pentsatuko dute haiek mai gaineko objektu horiek izango direla? Espero dut gustoko izatea ikusi ditugun Isabel Baqueranaren lan hauek. Gauza da, artelan asko utzi ditugula behatu gabe. Beraz, nahi izan ezkero, asteburu batez etorri zaitezke hauek zuzenean ikusteko urtarrilaren 10 arte. Familiarekin etorriko bazara, zu ere gida lana egin dezakezu eta bertan ikusi duguna beraiei azaldu. Beraz, zaindu eta hurren arte. Kaixo berriz eta ongi etorriak Nafarroako Museoko arte lantegira. Bertan, 2 proposamen egingo dizkizuegu, eta biak kolorearekin harremana dutenak, Isabelen artelanetan bezala. Lehendabizikoa tenperekin eginen dugu, eta erakatsiko dizuegu nola kolore nahasketak egin. Hauek dira oinarrizko koloreak. Kolorerik inportanteenak dira, urdina, magenta eta horia. Guzti hauek beraien artean nahastuta, gainontzeko kolore guztiak lortu ditzakegu. Esaterako binaka nahasten baditugu, bigarren mailako edo sekundarioak lortuko ditugu. Laranja, berdea, eta morea. Hirurak batera nahasten baditugu, orduan 3. mailako koloreak lortuko ditugu, edo tertziarioak. Hau da, ilunagoak direnak, marroia edo grisa. Paleta honetan ere, txuria jarriko dugu, hainbat kolore argiagotzeko. Hemen ditut koloretako paperak eta hauekin kolore mantxak eginen ditut. Hauek urratu ditzakezue edo guraizekin moztu nahi dituzuen formekin. Itxasteko, itxaskina erabili dezakezue eta aurrekoan bezala, gainetik marraztu dezakezue nahi duzuena.